Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue, iraiak 7 dugu gaurkoan, osteguna. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz hasi duzu osteguna? Ongi? Ondo, eta asteburua agertu dagoenez, hobeto. Hobeto, ez? Zu baita ondo. Bai, noski baietz. Bueno, gaurkoan uste dut historia kontuak ez ditugula lehenik eta behin. Zaitzazki zer, baina? Bai, Navarraldeko lagunak etorri dira, Beñi Agirre, eta aurten ja iraian gaudenez, ze ikastaroak eta kurtsoa, ze ekintzak dituzten aurkeztera. Beraz, gainera gauza asko egite dituzten Navarralde aldean, beraz, pentsatzen dut gauza pila bat izango dituztela, ez? Prestatuta hurrengo ikasturtera. Hala da, bai. Oso ongi, eta beste alde batetik gaurkoan AEK-ko lagunak etorriko zaizkigu bisitan, bertako irakasle batekin egoteko aukera izanen dugu, Arantxa Ilarregirekin, dagoeneko matrikulazio epea irekita daukate, eta euskaraz ikasi nahi duen edozeinek, izan eman daiteke dezake barkatu AEK-an. Az gaitezen gaurko efemerideekin. 1859 urtean Londresen Westminster jauregiko dorrearen erlojua, Big Ben izenarekin ezagunagoa dena, martxan jarri zen. Gaur egun Britainia handiko ikono garrantzitsuenetako bat da. 1926an Hobarten, Australia, Benjamin izeneko Tasmania uharteko azkenengo tigrea hil egin zela uste da. Azkenengo urteetan begiztapenak egon direla pentsatzen baita. Egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu egunero bezala, lehenik eta behin Diario Navarra egunkaria. Lerroburu nagusiak gaurkoan, hauxe dio Diario Navarra egunkarian. Kataluniako independentistek beren legeak zapaldu dituzte, erreferendumaren legea onartu eginda. Kataluniako parlamentuaren aurka jotzeko eskatu dio Rajoyek konstituzionalari. Eta bestalde gaurko argazkiko protagonista nagusiak Nafarroako ikasleak ditugu, izan ere atzo 6.062 ikasle berri hasi ziren eskoletan. Egun bat ikastetxek jardunaldi jarraia hasi zuten atzo, 71ak lehen aldiz. Bukatzeko beste bi albiste gehiago izanen ditugu, nabarmentzekoak azalean, erdiguneko aldaketen ondorioz trafikoa hasi eginda ejertzitoaren etorbidean. Eta bukatzeko zonu klausulen epaitegiak 720 demanda jaso ditu. Aurrera egin dezagun Diario Notizias egunkariarekin. Hemen ere gai bera dute lerroburu nagusian Kataluniako kontuak, Kataluniako parlamentuak erreferenduma bultzatu du mehatxu politiko eta oztopo judizialen gainetik. Junts pel Sí eta Kupen barkatu babesarekin aurrera atera egin zuten atzo erabakia, fiskaltzak Forkadell eta Maiaren aurka kereila bat jarri eginen du. Argazki nagusian legearen onarpena egin zutenean txalotzen ageri dira hor politikari guztiak argazki handi batean. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, gobernuak Ultzamako plantaren porrota salatu eginen du, eta bukatzeko Nafarroak iesa geldiaraztea eskatu du segurtasuna bermatzen ez den arte. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin. Kataluniarrak urriaren batean bozkatzera joanen dira, horixe dio lerroburu nagusiak. Kataluniako parlamentuan saio zakarra izan zen, atzokoa, hala ere erreferenduma egiteko legea aurrera atera zen. Argazkian, Puigdemont eta Junqueras ageri dira dekretua sinatzen. Beste bi albiste gehiago azalean, Hungariak eta Eslovakiak errefuxiatuekiko duten betoa baztertu du Europako Batasuneko auzitegiak, eta bestalde etxera itzuliz, sarek bere lanaren oinarriak finkatu ditu. Katalunia baita ere protagonista nagusi berria egunkarian. Argazki handi batez lagunduta hauxe dio lerroburua, Kataluniak badu erreferendum legea. Junts pel Sí eta Kupen gehiengoarekin onartu dute, Katalunia Sikespot abstenitu eginda, eta auzitegi konstituzionalak baliogabetzea uztertuko duela gaur aipatzen dute lerroburuan.
Bestalde beko aldean eta argazki batez ere lagunduta Frantziako albisteak herria aireportuaren tokian, Bretaniako ZAD babestu beharreko gunean, anbazada eraikitzen ari dira herri autogestionatu bat. Eta hortxe dugu erakusle den argazki bat bukatzeko. Albiste bat nabarmenduko dugu Euskal Presoei ohiko legeari ezartzearen alde lan egingo du sarek. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak batetik hitzarmen duina aldarrikatu dute adinduen egoitzako langileek, bestalde musika kontuak izan ere larun batean, Harrikurrok musika jaialdia izanen dugu, eta bukatzeko Ultzamako biometanizazio planta auzitara eramanen du gobernuak. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur bizikleta ibilaldia. Arratsaldeko 6etan Oteizaren eskulturak ezagutzeko aukera egonen da txirrindula ibilalde baten bidez. Iruñeako Gaztelu plazatik irtengo da eta doako sarrera dauka. Gaurtik igandera batasun privilegioa ospatzeko ekintzak egonen dira. Erdi Aroko merkatua, erraldoiak eta burua handiak, musika jaialdia eta bisita gidatuak, besteak beste. Ostegunean, Thursday Pass It Dog musika taldearen kontzertua egonen da Iruñeako Zaldi Txuriaren txokoan, arratsaldeko 8etan. Ostiralean arratsaldeko 8:30 Obra de Dios deituriko antzeslana ikusteko aukera izanen da Gaiarre antzokian, sarrera 24 euro. Ostiralean ere iraiak 8 goizeko 11etan lasterketa solidarioa izanen da Iruñean. Sarasate pasalekuan hasiko da eta 5 edo 10 kilometro egiteko aukera egonen da, sarrera 12 euro. Ostiraletik larun batera burlatako eguna ospatuko da izen bereko herrian. Programan mus txapelketak, kontzertuak, zezensuzkoa eta umeentzako jokuak egonen dira, besteak beste. Ostiraletik larun batera Punk Autoedizio Festivalaren 3. edizioa ospatuko da Etxabakoitz auzoan. Ekintzak, kontzertuak, mahai borobilak eta autoedizio tailerrak, besteak beste. Larun batean iraiak 9 arratsaldeko 6etan Harrikurrok musika jaialdia ospatuko da Antsoainen. Taldeak Narko, Josetxu Piperrak and the River Rock Band, Afonik, Esian taldea, Los del Rayo eta Txotakabra. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Iraiak 7 dugu ostegune ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Udalak hasiera emanen dio ariketa karresietan programari herritarrak animatzeko jarduera fisikoa egin dezaten hiriari eta gotorleku barrutiari buruz. 8 ibilbide dira eta asteazken arratsaldeetan eta larun bat goizetan eginen dira gaur hasi eta urriaren 28ra bitartean eta gainera doakoa izanen da. Bestalde gaurtik igandera bitarte Alde Zarra Erdi Aroko azoka handia izanen da gastronomia eta artisautzako 120 saltokirekin. Hiruburguen azoka ostegunan irekiko da, gaur bertan arratsaldeko 6etan, eta erakusketak antzinako lanbideen erakustaldia eta jarduerak eskainiko dira. Bestalde Iruñeko udaletxeko dekorazio berria estreinatu dute gaur bertan armarri polikromatu bat, Sanferminetako afixak eta hiriko giltzak ikus daitezke. Iruñeko Alde Zarran eta Zabalgunean ikerketa bat eginen da txirrindula eta motorren aparkalekuen inguruan, hiriak dituen beharrak identifikatzeko helburua izanen du ikerketa honek. Eta Oteizaren eskulturak ezagutzeko aukera paregabea gaurkoan, udalak txirrindulaz ibilbide bat antolatu egin du Gazteluko plazatik aterako da arratsaldeko 6etan. Iruña iluntzean ostiral honetan bukatuko da, bertan aurrentzako burbuila eta hierra izanen duzu eta Aser Longas eskultorearen erakusketa. Eta komikiaren inguruko solasaldi eta kontzertua izanen dira gaur Gaztediaren etxean arratsaldeko 7:30 aurrera. Normaltasuna lehen eskola egunean trafikoaren aldaketa eta gero, ez da autoilerarik egon eta normaltasunez joan zen atzoko eguna Iruñeko udalaren ustez. Aurrera egin dezagun Uharte udalerriarekin. Helduentzako euskarazko bekak argitaratu ditu Uharteko udalak, bekak eskatzeko epea irailaren 1-tik 29ra, biak barne.
Eta alokairu sozialerako etxebizitzak ere eskuragai dituzue Uharten irailaren 9 bitartean irekita egonen da epea. Bestalde, deialdia etxezaina zerbitzu anitzetako langilea izateko lanpostu huts bat lekualdatze lehiaketa bidez betetzeko argitaratu dute Uharteko udalean. Eta azkenik joan gaitezen ontzako zeinde aldera, 2017-18ko negu ekitaldien programa kaleratu egin dute eta egitarau zabalau Udalgo Gorrialdean ikusgai dago. Bestalde, Kulturgune Parkearen inaugurazio eta ekitaldiak irailak 16 izanen dira larunbatarekin eguerdiko 12etatik aurrera. Eta euskara zerrotuluak jartzeko diru laguntzak ikastaro bekak ere izanen dira euskara ikasteko eta udalekuetako laguntzak ere banatuko ditu Oltza Zendeako udalak. Aurrera egin dezagun egunero bezala eguraldiarekin.